zenbat buelta ematen dituen munduak. Egon zaitezke gaur Mallorcan, bihar Milanen, gero Estatu Batutan buelta Milanera, eta gaur hemen Sukal Herrianen. Miguel, ongi etorri jauna, zer moduz? Oso ongi, oso ondo. Bai. Bueno, gainea, zenbat pizzeriak, erreportai poli bat intzen nun, guretzako, eta pizzakin hasi, ez dakit Milanetik anekarri esun esentzi hori. Bai, hoizi da. Milanetik anekarri nuen hori, eta alabarekin, guain dela 8-9 urte, egian irik egin nuen aurreneko pizzeria. Paparazzi izena dauka. Paparazzi eta ze goxuak iteitu zuen gainea. Hori da. Eta orain dela 2 urte, guain semearekin, Hernanin beste bate ireki dugu, zabaldu dugu, Diabolina izena daukala. Orduan seme bakoitza batean, seme gehiago aldazkazu? Ez, bikin nahikoa da, oso ondo. Seme alaba. Bueno, eta gaur ringo deuna hemen Miguelekin, ondo pasa, kaltzone eder batin, eta aldi berian ondo pasa, ezta? Hori de. Bota bostekoa, eta eskerrik asko hemen izateatik. Zuei. Adi lagunak, ondo eta ederk ikasiko dula, nolain masa bat eta pizza eder bat. Bueno, lagunak, hemen txegaude bilok buru belarri kaltzone eder batiteko, eta konta iguzu, zintzu dia osagai ozindak gauza bereziena bihar dana pizza edo kaltzone on bat egiteko? Pizza o kaltzon bat ona egiteko, orea behar duzu aurreneko gauza ondo egitea. Oinarria, ez da, orea masa ehar bat, ez da? Hori dek. Eta gero, pues, pasta bezala, osagai gainean jartzen zutenak, pues, zure gustukoak izan behar du. Ona izateko, ona gazta onarekin zaila izaten da gaizki egitea. Karo. Eta gainentzeko guztiak bezala. Gaztakin, tomatiarekin, txampiñoiarekin, bacon, ordaiazpirekin. Osea, danak ona jarri eta gustokoa izan behar du. Ogitarteko bat bezala, ez da, nahez una sartu goxatzeko, ez da? Azkenian oidek, zure gustukoa egiten baduzu, ona izango da. Ona izango da, ez da? Hori da. Oso ondo. Bueno, gaur ringo deuna da kaltzone bat, lau gaztakin, Euskal Herriko lau gaztak, eta nola esaten da hemen dituzue osagaiak, italiarrez? Questi sono gli ingredienti che bisogna mettere dentro del calzone. Tutto bene bambino, quasi un'area. Bueno, lagunak, eta Miguel, esango dizut ze osagai dazkaun, eta nundik noa ebiliko gean, eta zuk zuzendu biharre dazu zuzendu, bale? Horregatik ekarri dut artista bat. Bueno, hemen dakauna da, orea prestatzeko, 3 irin mota, 3 osagai izango genuen oinarriak dianak, bat irina, 2 olilua eta legamia. Eta hori urakin astu behar da. Eta kasu hontako jarri dugu, irina, leuna, esango indar gutxiokin, irina indarduna, ura hartzeko eta gorputza ukitzeko eta gure albeolok eta errak ukitzeko, eta gero semola de trigo duro eitzen dana, hau de gari mota da, baino granulaje potoluakin, ez da? Eta hori, han oso, bueno, adidez pasta iteko olakoakin iten da, ez da? Han Italian danak hori erabiltzen dute. Hori erabiltzen dute, eta hemen honekin iten dugu pasta, baina behaik esan duen benetako pasta eta benetako oreak eraman berdutela trigo molido, bueno, semola de trigo hori, ez da? Semola deitzen dena. Eta, bueno, kasu honetan ningo deuna da, irinak bertara bota, legamia pixka birrindu, botako dugu olio txorrotada bat, botako dugu ura eta gatza, eta ingo dugu autolisi bat. Normalian lantokian, iten dugu amasadorakin, eta aurrea juten dian, baina etxien iteko amasadora gabe, ingo dugu bertan jarri, autolisia emendakatelanik prestatuta guen dela, ordu erdindakua, zertako gero hori errez moitzen, orea segituan prestatuko du. Ez dugu hainbeste energia biharko, ez da? Autolisia laguntzen digu gure horrea aurreatzen. Eta bueno, hemen botako ditugu gero barruan, nola ez, tomatia, prestatuko deula hemen dakau, adar tomatiak, botako dugu aurrena baratzuria
eta tipula sartaian, ondo gorrituko deu, berta botako deu azenaiua, eta ondoren botako deu sagarra eta tomatia pusketetan inda. Dena ondo inda daunian, birrindu, iragatzi eta presu utziko deu kaltzonen barruan sartzeko. Sartuko deu 4 gazta. Eta dazkau Euskal Herriko 4 gazta. Idiazabal gazta, gazta urdina, iratiko gazta eta karrantzako gazta. Botako ditugu pusketatxuak, botako ditugu barruan, eta baita ere 3 jarra botako dugu barruan, baina lehendabizi sartean pixka pasako dugu. Pixka bakarrikan, zertan nola, kaltzonia, pizza bat irikita dijoa. Orduan gainean jarri eskeo, 3 jarra ondo ingo zan. Baina nola barruan dijoan, ingabe, alko gendun bota, baina inda kurruskari pixka topatuko dugu eta hobeto geldituko da, nere ustez. Orduan, itxiko dugu empanadat izango bazan bezala pixkat ertzak, eta laberatuko dugu, eta hori izango da gure kaltzonia. Baina, nora, orea prestatuko dugu, eta ore desientateko zaigun, aprobetxatuko dugu pusketa batekin, ingo dugu pizzatxo bat bezala, laberatuko dugu bea bakarrikan, eta gero gainean botako dugu entxalada bat izango baliz bezala, ogilan gainean. Eta hori iteko, hemen dakau, errukula, dakau tipulina, albaka, arrautza egozingo deula, eta tomatetxo bat pusketa batzu botatzeko. Ongi? Horrekin nahiko izango. Bueno, nahiko itzen dugu, eta guain lanien hasiko gea, eta guain zuge eman berdio zen bingainai. Vale, nik orea prestatukoet, eta hasiko nahi ziten, eta zu lagunduko jazu adibidez, tomaten martxan jartzeko ingo dugu, tipula hoi txikitu, eta baratzuri jae bai, ados? Ongi. Venga, ingo deuna da hemen, sartaia jarri tipula eta batzu jantzako, nik bol batea botako, zuek ikusteko nola iten dan autolizia, eta ahi hasiko naiz beste horiai eurra ematen. Bueno, konta iguzu, nola tan inbesteko Italiako tokia dakazu, nola bukatu zen duen Italian? Ni hasi nintzen Andoainen... Andoain darra zehazu? Andoain darra jaio nintzen. Eta han ikasi nuen 6. puntan nire lagunekin ikasi nuen. Eta... horrekin, pues, Mallorca joan nintzen aurreneko aldiz, 18 urtekin. Vale, eta Mallorca jolaste zan zestan hainbeste edo? Ez gutxi, baina debutatzeko orduan frontoia Barcelonan, Mallorcan, Madriden debai batzegoen. Vale. Canariasan debai batzegoen, lehen, antzinean. Guain ja ez da, ez Mallorcan, ez Madrid, ez Canariasen? Ez. Ze urte eta zaigea itzeiten? Ni 18 urte, 74. Dazkazu guain? Ez, 74an. Bai. Vale. Zate, nun, ze fresko mantentzen zean. Izona? Eta gero handikan Italiara joan nintzen, Milanoa. Milanean juntzinean, bale. Milanean, eta han bukatu nuen, bueno, bukatu ez, gero berriz bueltatu behar izan nuen, soldauzka egitea. Vale. Eta nola joan behar nuen, eta Mallorca berriro, soldauzka egitea. Soldaduzka bukatu nuenean, berriro Milanean joan nintzen. Gero handikan a Newport, Ameriketara. Vale. Handikan bueltatu nintzenean, Milanean. Oidanaz, zesta jolasteko? Zesta jolasteko. Vale. Gero azkeneko bueltatu nintzenean Ameriketatik, Italian neska bat ezagutu nuen, maite mindu nintzen. Eskondu ere baian egin, eta arazo fisiko batzuk neukan, eta orduan erabaki nuen pelotan ez gehiago jarraitzea. Ja. Eta orduan hasi nintzen laniean. Italien bertan? Italien bertan. Honea, atorri nintzen aurrena, hemen urte bete egon nintzen Andoainen, baina geho erabaki genuen, pues, Milanen aukera gehiago izango genuela lana bilatzeko. Vale. Eta harrea joan ginen, hasi nintzen lanian, eta ez dakit nola bururatu zitzaidan, eta esan nuen, bueno, ni anaia txikian neukan orduan. Eta guain hilda dago. Eta berari esan nion, eta jatetxe bat hemen jartzen baldin badugu, hemen Milanean, zer iruditzen zaizu. Eta beak esan zidan, bueno, nik jartzen baduzu, zabaltzen baduzu jatetxe bat, ni etorriko naiz laguntzea. Bai, Horrela hasi nintzen. Eta zer nahi izan zen, euskal jatetxe bat, edo han pizza egiten nahi jarriko behaien aurka, ez da? Paella, bai, orduan 1984 Otsailean irikitzen duen. Irikitzen duen. Bai.
Eta pixkanaka, orduan hiru restaurante espainolak ginen Milanon guztian. Vale. Eta han hasi ginen, pues, eta gustora, oso ongi, 17 urte Milanen izan du nintzen, geho gua saldu eta geho herri txiki batera joan nintzen, eta han hartu nuen beste bat. Eta beste hortan zeuden, zeukan pizzeria egiteko. Eta hor ja ikasi zen duen pizza egiten, ja. Bai. Bueno, pentsaten egingo zinitula pinito batzuk ebai zuen jatetxean da, hola, ez da? Orduan hartu nuen pizzaiolo profesional bat. Vale. Pizzaiolo, deitzen zaio pizzero batei. Pizzaiolo. Vale. Deitzen zaio. Eta haren atzetik egon ezkero, pixkanaka, truku guztiak eta nola egiten dan eta hola, pixkanaka. Horra rapatu zen duten ja trukua. Esku hartzen duzu. Vale. Bueno, hemen nahi dioterak utzi jendia, ibeitu, ninden dut masa baikarkan nastu. Irinak kendu arazi, eta hau da hoia prest autolizio bat iteko. Zer gertatzen da hemen, beitu, hau iten da, segituan puskatu. Guandik ore honek ez daka indarra. Baina reposo hostian, nik ez deta amasatu ezer, Reposo hostian, beitu hau ja ze elastizidade hartzean, Beitu, zer gertatzea, honek ez daka elastizidadeik, hau hidratatu da ordu erdi batian, orduan guain ja, jarriko dugu mai gainean, eta lanian jarriko gea, eta utziko dugu lana egiten. Hori kostatuko zitzaigun askoz denbora gehiago lana egiteko. Zuek adibidez, pentsatzen dut, masadoran egiten dituzuela oreak, autoliziak bai ematen dizkiozue oreai? 24 ordu. 24 ordu, Gutxinez 24 ordu. Vale. Egun batetik bestea prestatzen dugu. Vale, eta ordu nahi guain ingo zen du nahu pizka gamasatu, reposo utzi, eta hurrengo egun arte reposo baten utzi. Bai. Masa egin, hor danak borobil txikite batzuk, bere pixuakin... Vale, ja prestatuta. Prestatuta, kaja handi batzutan sartzen da. Bai. Eta gero oskadailuan. Oskadailuan sartu. Eta pixkanaka, biharko ja prest daude. 24 ordu, 30 ordukin nahikoa izaten da. Hala, baina behitu masatxo hau, ze amasatu gutxikin, ze itxura dakan, Bai. Ze indarra hartu duen. Eta nik ez diot, ezerrein, 3 buelta eman dizkiot, eta behitu, hau, lagaberko gendun ja, hemen txe, eta Miguelek esaten duen bezala, alde utzi, egun batetik bestea bertan, eta hurrengo egunean portzillo pare batin, berriro lusatu eta presteko egon nuen laneako. Baina ikusi zuen zein indar gutxi behar izan deten, Adibidez, hau hasiko banitzen hemen lantzen, papilla bat izango zen, da, 20 minutu behon beharko nintzen moitu, testura hau iristeko. Eta horrela, amasadora gabe, behitu zen masa, txuku nahi dugu momentu batian. Orduan, hauek ja, listo dazkau, tipulan puskatuko dugu, bale, Miguel, sartzeko lapikuan, eta ni baratzuriare bai jarriko izuz martxan, eta bagoaz, txerrek itxarraka. Bueno, eta Miguel, geho, etorri zinean, eta noiz ematen un urratza hori, ja, pizzeria irikita eta zer jarri bertan, eta nundik noa ibili lanian hemen. Garai hartan, alaba Londresen neukan. Bai. Eta semia Kalifornian. Katxera, mar. Ibezela ibiltariak izan dituk hau bai, Ba, nik esan nien, 20 urtekin eta hola, etxetik kanpo joan behar duzute. Bai, ez da? Mundua ikusteko eta bizitza zer den ikasteko. Bikate horiek ondo banatzeko, ez da? Bai. Zeak esaten bezala, lehen da bizi zilborreztia eta geho banatu, zergatik? Berriro etxea bueltatzeko maitasunan bila, Hori da, hori egiteko gaztea izan behar duzu. Geho sartzen zarenean zailago izaten dek. Bai, geho ja ingura botatzezun nun baiten, da hor gelditzen zea, ez da? Bai. Hala izatea, bai. Ankora. Ankora botatzen duzu, eta geho ez da gehiago mugitzen. Hala da. Bueno, eta kontatu. Alabak esan zin, berriro etorriko naiz Donostiara zurekin. Eta zertara, pues ja pixkat aspertuta zegoen han Londresen, eta han eskondu zen mutil batekin de Uzbekistan. Uzbekistan? Mutil jator batekin, bai. Ekialdekoa. Hori da, Firuz izena daukana. Eta honea etorri ziren. Eta orduan hasi ginen, lokalako ikusten, zein zen egokiena guretzako. Eta hola sortu zen egigakoa. Ikusi genuen eta esan genuen, hemen leku politxa eta ederra eta Donostin bertan, eta horra hasi ginen, arestian esan duen bezala, oain dela 8-9 urte, eta pozik gaude.
Ze ona. Bueno, bauan ningo deuna da, behitu hemen tipula eta baratzuia martxan jarri deu. Horrekin nahiko izango duzu, besta nahi duzu. Venga, hori ere bai txikitu, bai, gozotasun emango jau tipulakin. Ingo deuna da hemen tipula gorritzen jarri. Orea ikusi duen bezala prest dakau. Gio, esan duen bezala, reposua berko eta gu hemen telebizta makizu prestatutak hartzen dugu urrengo urratzak iteko. Baina bitartean jungo gara erreportai bat ikustea, ados? Ados. Eta, ikusiko duzu, gaurko erreportaia zerbait berezia da. Ingo deuna da kale atea eta galdetu jendiai ea ze motatako pizzak gustatzen zaizkien. Guazen kalea. Zein da zure gustokoen duzun pizza? Zagit, azkenen berdura ezberdetako pizza bat, eta gero, beikona edo olako zehoze osagarri bezala. Ni gehien gustatzen zaidana da gaztana. 4 edo 5 gaztakin desberdina. Hoi da niretzat onena. Ni vegetariana naiz, da orduan vegetalak itxeitxeu. Da ero lagune, vegetariana ez da, orduan araikin, da dana itxentau. Bai. Zenbatero jaten dezu pizza dire? Gutxi egia zan. Gehiago jango banu, hobe. Normalen ostialetan, lanetik atatzen izenen, ardo botei batekin. Ni jaten dut pizza igual asten behin edo bi astez behin. Bi astez behin, hola, o astean behin gehienez? Bai, gustatzen zait, baina noizen behineko jateko. Asten behin o bi asten behin, partidun bateo daunen elkartu itxea, pizza itxeitxeu gubeak, eta partidu ikusten jateitxeu. Tarteka, astebuko eramaten dugu besten, bai, eta udaran gehiago igual, azkarrago, erresago, bai. Ohitura daukagu umeekin eta ostial gauetan pizza egiteko etxean, eta ostial gauero, ia beti, jaten dugu, bai. Gaztean behin, gutxi gora bera, ez egunero. Astero pizza, bai. Behin ez dejan. Behin ere ez? Igual umekin bali bala, o igual behangatiken, baina gaitzen dindoni ez. Ez zaik gustatzen, gainera alergikoa naiz. Naiz simple, jamoñor eta gazta, edo barbakoa bat, edo olako bat. Naiz veganoa eta normalen hartzet telepizzan, daola aukera veganoa, edo bestela etxen bertan ite dugu. Normalen nik itet etxen, edo bestela pizzeria juten naiz, baina pizzeri artesaua. Normalean kanpotikan hartzen dut pizza, baina etxean batzutan egiten dut. Gehien eta gukindako masa dola egiten dugu, eta gero tomate eta hola jartzen dugu, eta gukiten dugu. Iralabakin egiten dugu, bai. Edo askotan egiten dugu masa erosi, eta gero egin nahi duguna. Pizzari? Pina botatzearen aldekoa zara? Ez, guztiz kontra nago, ez zait bate gustatzen pina botatzea. Ez, pina ez. Ez dut oiturarik, eta ez dut probatu gaina pinakin. Agian probatu beharko ez? Bai, probatu beharko dut, bai. Ez, ni ez. Pizzan pina, ez. Ezkia oso pina zala, pina nahiago postreako gorde bakarrik pizzakin astu baino, bai. Pina ez, eso de piña con pizza, ni soñar. Bai, asko gustatzen zait. Brokoliarekin egindako pizza probatu? Bai, eske gustatzen zaigu, brokoli, bai. Bueno, hemen txaiga tipula vuelta ematen. A ber, piña botako aldio, tomatiai seguru ez ez, baina geho pizza gainean bota beharra alda piña. Hainbeste galderak jendiak danetik esan du, Zure gustukoa bada, pues orduan bai. Ondo, zuk esan dezun bezala, ez da? Bakoitzak gustatzen bazaio, ez da? Hori da, baino piña nik ez nuke jarriko. Zuk ez nun jarriko, ez da? Nundikan etorri da ohitura hori piña botatzia? Esaten da hemen beti izan da hawaiana. Hawaiti dator hori? Hala, esaten dute, nik ziur ez dakit, baino Amerika hegoaldetik. Ego Ameriketatik hori dek, handikan etorri dek. Bai, Ekuador aldetik izango, ez da izango ere zen Chile behi-behitik, piñak egon Kanada, ez, handikan etorriko da, segurazki. Eta Italian ere nik ez dut ikusi inoiz piña... Ez dezu ikusi inoiz piña botatzen. Pizza gainean jartzen hola piña bat. Ez da, ohitura hori... Arraro erutzen zaizu. Bai, oso arraro. Gustukoa izan ezkeo, pues nahi duzuna jar dezakezu. Dudik gabe, eta zuetako balin bat, enorrez bai oso molestatzen, hori da, ez da? hori da. Goxatu bakoitza nahi duen bezala. Ni banekan horri irakasle bat ezatezuna zukaldaritzan, ez dugu, kakaik ez baka, hau ez da otxarra.
Gero zuritzaizu gustatzen, o gustatzen zaizu, ez, baino, gauza osasuntxua botatzen baituzu eta gustotxua balin badia, aurrea, ezta? Horrekin ez bazara hiltzen? Aurrea. Lo que no mata engorda, esaten bezala, ezta? Ondo. Bueno, ingo deuna da, hemen, zu hau pixka jetxiko, ja koloria ikusi zuen, ja tipula nola murriztu zaigun, eta bertara botako deu, azena joan, bale, zuri galio emango izut, Miguel? Labanakin ere, bai. Zuna ere zuna, hogeto moldatzen zea labanakin? Bai. Venga, ba, hola, raskatu, eta gero berta botako du puxketa, sagarrare bai, eta baita ere tomatia. Ingotena da honia ere bai, arrautza egosten jarri, badakizue jartzen dut hotzian, irekiten hasten danean, 8 minutuan listo dakau. Bueno, eta Miguel, zure pizzerietan, zein da arrakasta gehien dakaen pizzak? Arrakasta gehien dakatenak izango da, urdaia gosearekin, tomate mozzarella hoi tipikoa, barbakoa ere bai. Barbakoa, bale. Gero beste bat deitzen zaiola boskaiola. Boskaiola, zer dara pizza horrek? Bacon, gazta pixa batek, gazta urdina gorgonzola, txampiñoiaiekin, mozzarella, tomate. Gehienak mozzarella tomate ematen dute. Eta gero gainean, oilaskoarekin, o boskaiola, o urdaiarekin, o... Bale, eta adibidez, oinarria beti izan behar du mozzarella, gazta eta tomate. Gazta eta tomate daka bai o bai. Pizza bat aldu izan tomate gabe. Ala jaio zen pizza. Ala jaio zen pizza. Margarita jaio zen margarita. Tomate, mozzarella eta albaka, kitxo. Ze hona, gauza simpliak ze hona. Simpleak eta arrekenak onenak izaten dira beti. Guantxe esan dezu egia. Zea bezala, batzui sopa eo porru salda bezala. Hori de, hori. Zeo xenego betuko porru salda hon bat, Bai, batzui sopa ere bai. Batzui sopa ere bai, ala da. Baina, geokora etortzea eta hemen gauza gehiagik egiteitugu, eta itxura manber, gauzak igula egiten ez da? Bai. Pizzak bakarrik ematen dituzue, edo gauzak gehiago eskaintzen dituzue zuen? Ez, hemen egian badaukagu hemen 8-10 maila. 10 mai, bale. Barruan, nahi baduzu jan eta eserietan, han bertan aukera dezakezu. Eta etxetik handeitzen baduzu ere... Eraman alda etxeaino. Bai, eramaten dugu. Vale. Eta adibidez, pizzaz gain? Gero beste pizza batzuk eta hola. Eta kaltzonek ere bai. Kaltzonez panzeroti deitzen diogu. Panzeroti, zer da hori? Hori da guk egingo dugun bezala hemen, kaltzone handi bat, baina erdia txikiago. Empanadia txiki bat izango bat bezala? Hori da, eta berrenian sartzen dugu pizza bezala. Oilaskoarekin, barbakoa... Bai, eta gozogintzare bai egiten dezu, ez da? Badakit gauza gozoak askazuela, ez da? Bai, tiramisu, eta, bueno, ala saiatzen da, beste hiru zanarioarekin bai egiten du, beste... Carrot cake eta hola ditzen dana. Bai, bai. Eta, Miguel, gozogintza horietatik zein da arrakasta gehien dakana? Arrakasta gehien dakana nik uste... Tiramisu izango dira. Tiramisua. Hori oso italiarra dare bai, ez da? Kafiak, ez que italiarrak eta oso kafetsua, oso kafeteruak dira, ez da? Italian kafe asko hartzen da. Kafe asko hartzen da, ez da? Baina ez hemen bezala, Kafea italian da... Motxa eta... Motxa. Bai. Motxa. Hemen urez gainezka jartzen dute. Bai, hemen amerikanu esaten dan hori ez dela, ez da? Frantzin de, bai. Kafe bat eskatzen duzu eta kafea baino uradek. Bai, no? Aladek. Italian aurreneko tantxuk... Tantxo ondo murriztuta, ez da? Bai, eta geho batzuk ur baso bat eskatzen dute. Botatzeko, aparte ateko, ez da? Bale, eta Miguel, adibidez, hori dana, hemen Donostin dakasun tabernan, jatetxian, esango nuen pizzerian, alabak eamateu, ez da? Alabak eamateu. Eta zemia eamateuna Hernanin, diabolina, bai. Eta gauza berdina topatuko ditugu batian eta bestian, ose desberdintasun daude? Desberdintasun, Hernanin eramateko bakarrik egiten dugu. Bai, take away hori esaten dana, ez da? Ez da kalekurik eseitzeko. Bale. Eta bestela gainitzoka berdina da. Bale. Pizzak berdinak gutxi gora bera, Bale. Eta... Izena desberdina da, kala esan dezu, ez da? Nola izena du Hernanikoak? Hernanikoa Diabolina. Diabolina. Zergatik Diabolina? Semiari bururatu zitzaiolako. Bai, Bai, ez dakit nundik etorri zaion, baina santzun, bueno, Diabolina. Aita hor pizza pikantia galdaude, diabola emateu pizza pikantia dara, ez da? Hori da, choizo pikante de la Calabria. De la Calabria, hori da. Ni daka lagun bat, dakala pizza leota,
Getxon eta Bilbon. Eta hauek itegue pinza, dala karratua, eta mami potoluagoa. Eta erabiltzen dute asko txorixo hori esan desuna, nola da de Calabria? Espianata. Espianata, eta gauza goxua da, Oso ona, oso ona. Jendia gaina asko eskatzen du, Bai, Asko eskatzen du. Eta gero da, diabolina horri, txorixo horrekin, o diabolina beak esaten duen bezala, txoixo horrekin eta gero gainetik jartzen dio la bufala. La bufala, gazta jarra. Gazta, zatitan eginda, eta gainean jartzen dio, eta oso ona. Ze ona. Bota honea azena joa ja puskatuta, nik zagarra bai botakoet, botako dugu azena joa, eta baita ere botako dugu ja, hemen tomate pusketak ingoitugu. Eta dena botako dugu bertara. Bueno, eta pizzak beti berdina daude, edo bakazue pizzaen bat sasoikua, edo nola moldatzen dezu hori dana? Gehienak berdinak dira, eta hilero pizza berri bat jartzen dugu. Ah, bale. Hilero... Bat kendu, bat dao aldakorra dana. Hori da, hilero pizza berria jartzen dute. Eta zein da horietatik, askotan esategu, jartzen dezu pizza berria eta garrakazta kentzen dezu eta jendeak keixa eta ez da erresa izaten ez da. Bai. Den asmatzea ez da erresa. Ez da erresa asmatzea dena. Eta bueno, zein da hola berezien egin dezuena o pizzan batzuk hola esan dezuena? Niri gehienak gustatzen zaidana ontxokin. Nireki ontxokin onenetakoak izango da. Eta eske italianoak bai ontxo saliak dira, Oso saliak. Oso saliak dira, bai. Oso saliak dira, bai. Eta adibidez, ontxokin nola prestatzen dezue, zeiten dezue? Oinarria beti bezala eta gero ontxok sartu edo nola moldatzen dezue? Ontxok aurrena, sartaginan, pues olio pixka batekin, ardo pixka batekin. Eta ja potxatuta eta rehogatuta daude. Hori da. Pixkat bizitzeko. Eta sapore ona emateko. Pixkat konzentratzeko eta ur hori dakaena ez botatzeko pizza gainean, ezta? Hori da. Eta geho gainean, pues ontxorekin, mozzarella, pomodoro eta arruntak, goza. Arruntak. Eta gaina, nire gustatzen zaitena da pizzan gainen, ez du osagai gehiegi on bihar, ezta? Esan dizut. Pizza holaxe sortu zen. Tomatea, mozzarella eta albaka. Horrekin bakarrik. Pizza margarita. Nik gertatzen zaitena da, etxian batzutan arrotu itezea, azte zea osagaiak botatzen, beste bat botatzezu, guendi falta zaizu beste 3 osagai botatzeko, eta gero gila ez da ondo egiten, mazakote bat gelditzea, urpila botatzeizu, esan da hola. Eta azkenian ez dakizu zer janduzu. Azkenian ez da pizza da, mazakote. Zer daka. Eta hainbeste osagaia dauka, eta ez dakizu zer janduzu. Eta ze sinpiedan, lau gauza bota fina utzi, gero albaka ostua freskoa bota bukaeran, olio pikante bat. Horrekin nahiko izaten de. Eta horrekin nahiko izatea, hala da. Bueno, hemen txein deuna da, beitu. 3 gilarrak prest dazkau. Gero, pixka gehiago gorrituko ditugu. Entxaladan botatzeko, eta baitare kaltzonen barruan botatzeko. Hemen dakau tomatia, martxan dakaula, utzi behar dago ondo murrizten, gero birrindu eta tomate prestatzeko. Eta ingo deuna da, beitu hemen horiak dazkau, Nin detena, hemen daola, eta hau, guendala 4 ordu indadakaula. Beitu jase gorputza dakan, esan deuna, gu indeu 4 ordu, temperatura ambiente esatean kanpoan, bestela hau ozgailuan utzi, eta bihar arte Miguel egiten duen bezala. Bueno, eta esan dakoa eta gero, jungo gea bitarten erreportai bat ikustea, ados? Ongi. Jungo gea, San Martineko merkatuan, ikusiko zuet Donostin hementxe bertan, eta Joritzek prestatu dugu taula bat Euskal Herriko gaztena. Ikusiko zuet zeleku, earra, guazen bertara. Igorde Joseba, aspaldiko Joritz imaz, abatza Euskal Herriko gaztan postue hemen Donostin San Martin merkatuan, eta udara behi da, halako gazta taulatxo bat, Euskal Herriko gazta taulatxo bat montauko dizuet, guztaren entzazuen, gozen? Bea, prepaizuet, Euskal Herriko lau gazta, ez oso fuerte, baina ez da ere xoxok, eta berezik baita ere. Eta udaran, guztaren zaigu, entxaladakin, pikotio modun, holako otortu gitea guztaren zaizkiu, hau, hasi momentutan, handaik egi esan ez. Eta
Lehenengo gazta esan dezaguna hemen gainen daukuna, da karrantzan egiten den gazta. Eusko Label zigilukin dauna, esne nahasketa da, ardia eta beia. Beia dauka 170, suabea da, oso atsegine, ahoan oso atsegine, gaina, bueno, halako zapore luzexo bat ere uzten do, baina ez da esageratu, eta pikoteorako nik uste idonea dela. Gero, hau ardi gazta da, pasta biguine da, lurra izena dauke gazta honek, asteasun niteu, ardilatxa esnekin, eta bri, camembert, estilo hortako gazta dia, baina hemen Euskal Herrin egindakoa eta ardilatxa esnekin egindakoa. Honek dauken berezitasune, estilo hortako izatez gain, da trufa daukela. Ez da esageratue, oso ekilibratue da, agian usaitzen danen irudituko zaigu trufaren zaporea handi izan behar dula, baina ez gero jaten hasten eta oso ekilibratue da, eta maridatzeko halako matxo batzuk, piku pixkat, holako zerbait jartzea ondo, eta gero mermeladak ere, tibina edo pikue, holako mermeladak ere badare, hoiekin ere oso ondo jongo litzeke. Urrengoa urdin bat, Goierriko mutiloko gazta, beinat egiten duen gazta, behi gazta da, eta urdine izateko suabea da, eta honen testura ezberdina da baita, hau solidogoa, sendogoa da, eta orduan da, urdin bat oso atsegina dena jateko, zaporez ez dalako oso fuertea ere, baina oso goxoa da. Guretzako nahiko berria da hemen olako gazta bat ezetia, eta jendea impresionatzen dio, edo harritu egiten du jendea, eta esan gazta hau ikaragarri ona da. Udarako eta ez hola tablan jateko gerrik, ensaladatan, oso ondo etortzen da, eta oso gazta interesgarria da. Eta bukatzeko, ni Idiazabal naiz, guk Idiazabal gazta maite dugu, eta kasu honetan ez dut herriko gazta jarri Idiazabal gazta, baina Elgoibarkoa. Ketu da, aurtengo gazta da, gatzai naturalakin, orduan halako regusto zea bat guzten do, luze xamarra, baina ez da fuertea, gazta ez da fuertea, testuraz ere biguine da, eta oso atsegin egiten da. Hau ja meriendatzen eta postretan ere oso ondo kontzen den gazta bada, baina pikoteorako ere balio dola aldarrik egon nahi nuen, ez? Otortu baten aseran jateko eta gazta oso fuerte izan gabere, hau oso egoki iruditzen zaik olako taula baten azkeneko gazta bat bezala jartzeko. Eta intxaurrekin oso ondo uztartzen du gaztak orokorren, ezta? Eta zer esanik ez, Idiazabal gazta batek, oandik eta zeago. Hemen importantea da jola seitea. Inkluso nik txokolatea raiauta hola gainetik ere, eta oso ondo uztartzen du gazta. Bai, egia da, bai. Eta orduan, Joseba, bakizu. Proba, txokolate goxo horrekin. Joseba, hemen lan izaitu berdet, hemen uzten zaituet. Prepara izuten taula honekin, abera iatzen zazuen platora, eta nahi zuen arte, abatzan hemen egongo naiz ni, Euskal Herriko gaztak saltzen. Eskerrik asko, horren arte. Ai, ama, Joritz, eharra gaztak, ni gaina erdi xagutxua naizela hor, bueno, galdu ingo nizan, egia esan, ze gazta honak iten dian Euskal Herrin, ematu gaina bakarkan Idiazabal dakaula, baina zenba gauza desberdin, gazta desberdin, onak, goxuak, eta bertako itean, egia esan, Suitza ematen dugu, Suitzarrak ematen dugu. Egia esan jendea, Suitzako gazta eta Italiako gazta, eta hemen dazkaun gauztak Euskal Herrine bai, Euskal Herrine bai aurkit dezakegu, gazta horiek. Hala da. Eta gero esate zuen gauza bat. Ni honitzen, bakizue historia zagokazekin gaztagile askokin joan naizela, eta ganadero askokin eta batzuk behianak, ardinak, hauntzanak. Euskal Herrin gazta mordo bat kontsumitzen dugu. Mordo bat. Eta bakizu zenbat ekoizten den Euskal Herrin? 100% bakarrikan egiten dugu bertan. Oso gutxi, Oso gutxi. 90 baino gehiago kanpotik ekartzen dugu gazta. Eta hemengua dana kontsumitu itea.
Osea, pentsatu, oandikan dakaula gure gaztak dana gastatzen dira, baina halko genuen gehioin eta gure gaztak gehiago kontsumitu. Eta ez hainbeste karri kanpotikan. Gazta gehiago egin behar zen, orduan. Gehiago egin behar dugu. Gure esnekin gazta gehiago egin behar dugu, eta ez... Osea, tetabrik eta eman esne hori guztia, ez da? Ardi gehiago, behi gehiago. Ardi gehiago eta behi gehiago. Eta hoen gehiago eta gutxio daude. Hau da upena, baina bueno. Aurre ingo deu da honakin, ez da? Baserrite arra falta dira. Meka atxiz da, man. Bueno, hemen ingo deuna da. Horea hemen dakat, botako deu, eta jori itzi jarraitu horre, eta nahi goxatu erazten, da nahi erakusten ze gazta erra dazkaun. Bueno, ingo deuna da pixka barroa sartu, ondo ateatzeko hemen mai gainea, eta hau izango zen, hiru masatxo egiteko bai. Ordu ningo deuna da, behitu, pusketa bat, moztuko dut gordetzeko, bale? Pusketa bat, zuretzako, bale? Eta hemen, ez dakit, pixka bolatxo ingo izut, errexen moldatzeko. Hemen botako jo semoline bildurri gabe. Hau ez da ezer gertatzen soberan eukitzia, Zeratikan soberan dauna maiganean gelditzea. Orduan, zuri botako izut honea, eta zu ingozu pizza bat bezala, bale? Gero jartzeko gainean entxalada, bale? Hemen da kasu, ingozu hau osua bete. Eta ningo baitare luzatu, bete osagaiekin, eta geho laberatu, baino kaltzonia badakizu dela pizza bat, itxita. Bueno, eta ingo detena da. Hau gorde, beste masatxo bat iteko gero. Hemen txutzikoet. Eta hemen dakatena, inbiar detena da, luzatu. Bihar dezu rodilua? Hau zabaltzeko? Hoi zabaltzeko? Badakat beste bat bihar badazu, Baina igual zuk esku hona eukiko zu eta ez tezu biharko. Dana botako jo. Gio soberan dauna mai gainean, jasoko deu. Vale, ingo etena da luzatu. Kaltzone egiteko bai rodillo pixka pasabiar de finago egiteko, ez da? Gai, hobi. Komeni da, ez da? Bai, komenika. Vale, niten detena da, bihatzekin jun lasai zabaltzen, horrela, bildurri gabe. Eta pixkanaka, pazientzia bihar da, Askotan, masako gorra belin bada, hobeto da reposon ustia, ez jarraitzia luzatzen baino, ez da? Bai, oso elastikoa dekau, Elastikoa aldao? Bai. Eta da, seinale ona, otxarra. Zeun zertako? Zabaltzeko zaila izaten dek. Bai, gero dakalako bere buelta etortzek, ez da? Bai, zabaltzen duzu eta berriro... Inazun bitartien hau betu, pixka zabaldu ezu, birrindu jazu tomatia, behar detera erabiltzeko, bale? Eta hori reposo txiki baten utziko debor, eta ningo etena da, luzatu rodillokin erresago ibiltzeko. Bale, iten detena da, inoiz ez handik honeaino, hemendik areaino. Erditik kanpoa, erditik kanpoa, erditik kanpoa, erditik kanpoa, erditik kanpoa, eta erditik kanpoa. Eta hola juten da masa, bere itxura hona hartzen. Bale, baini zua. Eta Miguel, orokorrian, Euskal Herrian, pizza honak itea aldia. Bai, nik uste baietzen. Bai, ez da? Bai, nahi. Bai, badaude batzuk, katea handi batzuk hola pizza arraro egiten dituena, baina normalen gainagoen jende asko hasi da pizza egiten, jatetxetan, tabernetan, pizzeria artesano asko sortu dira, ez da? Bai, garai batean ez egoen inor hemen pizzak egiten zutenak, eta pixkanaka jarri zuten, eta guain edozein lekutan aurki dezakezu. Bai, pizzak eta ona gainea, ez da? Bai, eta gainea onak, onak. Denak ez, baina... Gehientsuenak, bai. Gehientsuenak onak izaten dira. Hala da, nire ala egitzen. Bale, utzi nazu hori, ni ustez birrinduta da kaula. Ez dugu iragatziko, nola inondo barazkiak gain ondo txikitu ditugun eta nahiko garbi dazkaun, nik usten dut horrela utziko deula. Beitu, gainingo jotena da, hemen garbituko eta ta. Eharra tomatin deuna, Zagarran ikutuakin, zena joan gozotasunakin, bai. Bale, hau horrela. Nahezu pixkat hau luzatzeko? Bueno, klar. Venga, osua luzatuko deu, hemen jarriko deu. Eta ni hemen inberdetena da. Bat, goian hartu, beste pixkat hartuko eta inberdiotena da, hau, luzatu ez dakit. Inbiarko nun ja hau plakan ganean igual hobeto, Baina, bueno, moldatuko naiz. Eta, asko jutezea Italia? Jutezea guandikan area lagun zarraketa bazkazu, edo nola moldatzen zea? Lagun zarraketa hola badazkat, baina guain gutxitan juten naiz. Nahi baino gutxio? Bai, bueno, 23-24 urte han pasatu ditut, eta gutxitan juten naiz orain. Ja, gutxitan baino zer da gutxitan? Urtean behin behintzat, urtean behin bain jutezea? Urtean behin, ez dut uste, Ez, ez da? Ez dut uste. Vale. Eta jutezea nian, noa jutezea, ze egiten dezu? Koina eta lagun batzuk ikustea, eta azkenen aldian izan du ginen ikusteko Sizilia ikusteko. Sizilia ikusteko, eta han izan du ginen 3 aste, oso polita, leku polita.
Paraje harra da, Mediterraneoa eta leku harra da egia esan, bai. Eta pasta harrak, jaki harrak, jende harrak. Italiarrak jende bereziak dira, ez da? Bereziak eta, bueno, gu bezalakoak dira, baino... Artistak bereziak, ez da? Artista dira. Edo zaik gauzak egiten dutenak, onak egiten dute. Onak. Zoziten badu buru belarri jartzen dira, ez da? Bai, zapatak egin behar dute, zapata onak egiten dute. Soinekoa berdin, automobilak, motuak, edo zer gauzak ongi. Ondo in eta geho saltzaile onak dira, bai, Eta munduan saltzen dute, gutxiago. Gu ez gara hain... Gu zer gara, langilio, saltzaileo baino, Bai, hemen lana egiten dugu, beak etortzen dira, ardoa erosten dute, olioa... Oliba gerozide, bai. Made in Italia, eta venga, munduan ziar, ez da? Bere izena jarri eta geho beha saltzen dute. Gu ez gara gai saltzeko. Ai, la leche. Bueno, hemen txedakau, kaltzonea prest, ze fina eta fundamentuzko egin dezu. Oie jarriko dugu hemen, zinazu, ingo deuna da hemen hartu, txukun. I fin-fina egin dezu, Venga, Oidana betetzeko. Oidana betetzeko, guain hemen jarriko deu, horrela. Eta guain ingo deuna da. Bai kaltzonia eta bai ogitxua laberatu, ogia gutxio tardatuko, Hau ingo da 5 minutuan, hau 8-10 minutuan. Sartuko deu labea, eta ingo deuna da. Arrautza zuritu, tomate moztu eta hoi prestatu gero entxala hemen jartzeko. Dau, zulo pare batin behar dia eslertzeko? Ez. Hau gora etorri behar du. Hola, puztuta geratu behar du, ez da? Puztuta. Horregatik deitzen zaio kaltzone. Kaltzone. Venga, ba. Boazen barroa, eta itxoingo dugu pixkat, gure masatxuak prest egon arte, eta orain txegatoz, entxada da prestatzea. Bueno, hemen daude, kaltzone hemen txedakau, eta hemen jarri dugu ogile talu emateu, egin deula, talo galanta bat izango balitz bezala, eta hemen gainean jarriko dugu entxalada, goxatzeko. Azpin jarriko dugu ohetxo bat errukulana, geho jarriko jo Miguel Egola tomatia bueltan, arrautza ebai, tipulina, albaka, eta listo gaude. Bueno, Miguel, nun goxatu zenun gehiago zestan jolasten? Ameriketan, edo Italian, oso desberdina izan zan, edo kontatu pixkat. Bai, bueno, zestan jokatzeko, nik uste Amerika gure helburua hori dek. Area joan eta Ameriketan jokatzea. Hori dek gorenea iriztia, ez da? Hori dek, zeatik Amerikan Italian baino hobea dira. Eta bizitzeko, nik esango nuke bizitzeko Italin, Ameriketan baino. Claro. Ameriketan ze oso desberdinak, kultura oso arrarua. Kultura desberdinak, janari desberdinak, hemengo ohiturak desberdinak dira. Eta Italian eta hemengoak antzekoak. Antzekotasun gehiago, ez da? Bai. Eta garaina italiarrak oso jatorra dira. Oso xelebriak, ez da? Xelebriak. Ondo pasatzen duen orduan. Gaina, Andre Gaia ere, italiarra da, ez da? Andre Gaia italiarra da, bai. Nungoa da beha, zehazki? Cremona jaio zen. Cremona? Cremona, baldakizu nuen zer... Cremona suena maravilla. Cremona... Bai, el violín. El violín? El violín de Stradivarius. Ah, vale. Antxe sortu zen. Bai, En Cremona, el violín de Stradivarius. Munduan famatuenek. Ona. Bueno, ikusatzen zuen txala berezi haure bai, ez da? Hola, udarako pizza ehar bat iteko. Ingo deuna da hemen. Harri, irugilarrare bai gainetikan erredeuna pixkat horrela xe. Albaka ostua gola xe puskatu Miguel da bota gainetikan. Eta amaitzeko historia, olio txorrota da bat, eta listo dakau. Bueno, Miguel, pizza eharra nahi badue, nun dakazue, nola izena dira, kontatu berriro jendiai. Donostin nun? Donostin etortzen bazarete, o donostikoa bazarete, egian.
Paparazzi izena daukana. Paparazzi izena. Eta bestia, Hernanin esan dezago. Bestia, semearena Hernanin. Hernanin. Antziolan. Eta izan? Hori izena dauka Diabolina. Diabolina, badakizue, pizza egarra janai bazue, sasoikua eta fundamentuzkua, hemen txedaka, erakutsi famili eta seme guztia txukun egiten, ezta? Hori de. Bai egun aldia Italia, jote aldia behar. Bai, ni baino gehiago. Zu baino gehiago, Bai, katxila. ni baino gehiago. Bueno, hemen txedaka, entxala da, ogilan gainean eta kaltzonia egurran gainean. Lagunak, bihar arte, hemen izango gea. Aio. Agur.